Gorputz batek airea nola mugitzen duen, argiak azalaren gainazala nola lastantzen duen, edo une txiki bat nola bihurtu daitekeen istorio. Hor dago, gaurko gonbidatuaren benetako magia. Argazkigintzan 15 urte baino gehiago daramatza, eta bere lanak badu berezitasun bat. Begirada sozila, egunerokotasunaren poesia, eta pertsonen benekotasuna modu organikoan harrapatzen duen estetika. Moda askotan begirada bisualean eraikitzen den narrazioa da eta gaur gure artean dugun gonbidatuak badaki nola jantzi identitatea, nola garatu estiloa mugimenduan eta nola bihurtu argia gure bigarren jantzia. Benetako plazerra da sormena eta intimitatea modu hain zintzoan uztartzen dituen profesional hau gure artean izatea. Ongi etorri Euskarazko lehen moda podcastera, Ekaitz Zilarmendi Urrutia. Profesionalen begiradatik, gure hizkuntzan, Euskarazko lehen moda podcasta. Moda 360. Ekaitz, non eta nola sortu zitzaizun argazkilaritzarekiko jakimin hori? Bueno, kontu da 18 urte edo, 17-18 bat urte nituela, pertsona berezi batek lehen kamera garai hartan analogikoa oparituzten. Tolasia hasi nintzen pixkat lehenengoko argazkiak egiten, jakin barik zertan ari nintzen, egixe esan. Gero urtetxo batzuetan itxi nauen, pasauzien urtetxo batzuk argazkirik egin barik, eta bapatean ez dakit batzuetan zerbaitek deitzen dotzu, atentzioa edo zerbait barruan entzuten dozu, eta lehenengoko kamera digitala erosi nauen ordu hartan Andorrara joan da. Horretan asgu baitzen nolakoak. Hori da. Eta bueno, nik ustot izen zala, kamera txikitsu hori erosi, argazkitxo batzuk egiten hasi, ondoren, baina esaten duzu, eta hau efektu hau zelan lortuko da, galdera horrek etortzen jakunak, pixkat gurezulako beti argazki bat ikusi dozulako ez dakit nun, edo teknikatik, pixka bat. Eta ustot, urrengoko urtean izen zala, kamera reflex bat erosi nahuela, autodidakta gisa hasi nintzen, baina, zauen puntotxo bat, konturatzen nintzela iristen agian nik iristea gure nauen leku horretara, batzuetan egiten ditugu olako, jartzen ditugu meta batzuk, gure bizitzan, edo gure oso horra iritsi, eta orduen erabaki nauen, igual, matematika saltzen bazuzten, errexagoa izango zala, eta orduen hasi nintzen, ikasten, hasiera baten Bilbora joan nintzen ikastera urte betez. Hori zamenatu? Bai, lanean ibili nintzen, lan eta ordu hortan kooperatiban egiten hauen lan. Urte bete zegoen nintzen Bilbon eskola txiki baten, Ilargi deitzen zen eskola txiki baten ikasten. Eta gero, ordu hortan konturatu nintzen gustau egiten, gustatzen jatela, materia, hasi, eta teknikatik aratago eskola horretan, autorei garrantzia muten jatien, orduentxe ezautu nituen, nahiko ohikoa da, hasiera baten argazkilaritzan azten gareno, Sebastian Salgado baten lana ezagutzea. Baina egia da, kasu edo eskola horretan Eugenio Rekunko batek, bazaukola bere lekutxoa, modara lotuta dauen argazkilari bada, moda publizitatearekin. Ze garrantzitsua da neukitzea referentia. Bai, oso. Super garrantzitsua. Bai, oso. Eta nik ustot, orduen konturatu nintzela argazkilaritza etzala soilik argazkiak egitea, bauela mundu berri bat, Eta horri interesanteena da, zu ere nola zauzen zabalik mundu horretan sartzeko, Eta nik uste zabalik ninguela, gero erabaki nagoen Donostira joatia 2 urtez ikastera argazkilaritza, ikasketa profesionalak ziren, Ibasfot eskolan, eta pixkat hori izan zen ere hasiera, pixkat argazkilaritzakin, eta gaur egun arte hemen nahuela, ez da gutxi. Hori da, ez da gutxi. Eta egitxa da zure ibilbidean zehar, beti egondala mugimentua, gorputza eta intimitatea oso presente. Ze dauko gorputzak, zure ustez, argazkixetan hainbeste esaten dauiena o hainbeste emoten dauiena? Bai, kuriosua da, nik uste hori gero analizatzen duzula denborarekin. Askotan ez dakitzu zertan ari zaren hasieran, Baina, badau zerbait, barruan sentitzen duzuna, edo X, gure dana, azten zarena, eta gure barik
basabitz zerbaiten bila. Gero nik uste hori, denborarekin analizatzen duzula eta teorizatzeko errestasun gehiago daukoela, ja behin lan bat eginda dagoenean. Baina, bueno, nik uste hasiera baten, hasi nintzenean argazkiak egiten ere kabuz, karpeta batei deitu nutzen bizi pasioa. Eta horra hasi nintzen sartzen, egiten dituen lantxuak, ez? Joaten nintzen ara eta bestera eta hor noien sartzen. Demorarekin konturatu naz, bizitza bera, ez? Jaiotzen garen momentutik, edo fekundatzen gaituzten momentutik, movimentua badala, ez? Hiltzen garen momentu horretar arte. Eta bizi movimentu horrek, ez? Pertsona ezberdinetan, forma ezberdinak hartzen ditu, eta gauza ezberdinak egiten ditugu, eta nik uste eta beratza benetan hori dala, ez? Eta, igual, ez dakit, askotan gure barik egiten duzun zerbait da, ez? Baina konturatzen zara, basabiltzala horren atzetik. Bai. Zeo zerrek erakarri itxen zau. Bai, hori Fatemasa topatzera be bai da, horrek erakartzen zauelako be. Bai, askotan da, dantzari batei argazki saio bat egiten dutzezunean, ez? Eta ikusten duzunean, dantzari hori nolabait inungo ezer itzegin gabe, dantza saio edo argazki saio horretan hobeto esan da, zuzara pixkat espektadorea kamararekin eta zabiltza momentu espezifiko edo momentu batzuk harrapatzen eta movimentu hori nolabait gelditzen, ez? Argazkilaritzak hori dauko, askotan movimentua gelditu egiten da. Bideoan movimentua jarraitu egiten da, eta argazkilaritzak gelditu egiten da. Baina, interesantea da, askotan, bai. Baina asko esaten da, ez da egia da, gelditu egiten dauela, ez? Azkenean irudi bada, baina movimentua be bai transmititu egiten dau. Bai, hori da, argazkia dinamikoa jarraitzen dau izaten, nolabait, bai, hori da, bai. Eta apurtxo bat podcast honen esparrura ekartzen, ez? Bai. Moda eta argazki gintza, ez? Etengabeko elkarrizketan daz beti. Zure lanian, ze paper jokatzen dago arropak? Interesantea, zen nik uste dut argazki saioa planteatzen dugu momentutik berdin da. Ez dauko zertean argazki saio bat, modako argazki saio bat izan beharrik, baina jantzitagoaz generalean. Tokatu jat, behiusik ere argazki saio batzuk egitea, baina gure barik danok emoten dut zau garrantzia. Zer eramango dut jantzita, ez? Hori izaten da galdera ohiko bat. Nik uste dut askotan dela... Behintzen niri, barkatu muztia, niri askotan. Jodoko dezta izela fango naz. Bai, hori da gure eguneroko ogia. Bai, hori da, eta nik uste dut, plasmatzea nahi dan horren arabera aukeratzen da gauza bat edo beste. Bai. Ez dakit, udan baldin bagauz eta argazki saioa edo kanpaina hori udarekin lotuta baldin badau, jertxeak ez dira saltzen. Zerbait atemporalagoa baldin bada, ez baldin badauko ez, kontutan euki beharrik ez badauko hori, igual ez da zaintzen horren beste. Baina, nik uste bukaerako emaitzean beti laguntzen dauela, kolore paleta bat kontutan eukitzea, testura batzuk, modan dagoen, edo gaur egungo jentea nola jazten dan, klaro, baldin bagoaz, argazki saio bat egitea, 80. hamarkadan oinarrituta dagoena, 80. hamarkadan oinarritutako jantzixak erabiliko ditugu momentu horretan hori irudikatzeko eta plasmatzeko, ez? Orduan, klaro, lotuta dau eta eskutik ebatuta doaz, bai. Bi galdera tortza jator. Alde batetik, ez? Esan duzu paletan eta nola aukeratzen duzu atmosferake paletak, argiak, hori alde batetik etorren jat, baina gero pentsau dut, baina bai horren arabera aukeratu zeike bai analogikoki inlana edo digitalki ziaro ezberdina da. Osea, hor askotan iten da, hau da, aukeratzen duzue paletak, atmosferak, esango duzu irizpideak zeintzu dien, o danadalakoa, baina horren arabera bai esaten duzue, igual honek eskatzen dau, lan honek eskatzen dau analogikora fatia. Osea, adibidez guk behin inginuan, eta oso guapo gontzan, hartu eta sartu ginuan gero argazki batzuk analogikoan, oso ondo funtzionatzen zauen, baina badakit etzauila funtzionauko iguel, beste jantzi batzuk erabili izan baginuan argazki horrek iten. Bai, hor kontua da batzuetan improvisaziotik asko egiten dala.
zan nahi dutena, nik uste dut, kanpaina hundietan asko zainduko dan esparrua dala, ez? Eta estilismoa, bueno, hor egoten dala, batzuetan zaintzen dala, eta aurren lan hori egiten da, ez? Ba, zer ropa aukeratu, probatu, olako gauzak egiten die. Nere kasuan, nere esperientziatik, askotan, bueno, nagoituta abataia lan egiten asko. Orduan, hor batzuetan askotan igual modeloa edo modelo lanak egingo dauena, benetan askotan ez da modeloa, tortzen da bere motxilarekin, bere erropatxuekin, eta egiten dugu pixkata aukeraketa azkar bat, beste pare bat pertsona baldin badauz, eta hor egiten dugu lako, ez, aukeraketa bat, erabaki azkar batzuk hartzen dira, eta bueno, generalean funtzionatzen dago. Baina, bai, nire kasuan ohituta nago pixkata bataia lan egiten. Ondo funtzionatzen dagoena nire ustez da, baina beti ez da denbora edo aukera horretarako, aurre bilera batzuk egiten baldin badie, aurre lan hori egiten baldin bada, jartzen baldin bada analizatzen begira fondo hau erabiliko dugu, edo arratzaldean egingo dugu argazki saioa, edo inkluso lehen aipatzen zauen hori, ez? Analogikoan, igual disparatuko ditugu karrete pare bat, ze gaur egun, ez? Azkenean, argazki saio bat egiten duenean zabalkundea da hain modu ezberdinetan zabaltzen da, berdin da sare sozial ezberdinak ditugulako eta ez dakiz zer. Orduan, sortzen da materiala alik eta irekiena do asko baldin bada, beti da lagungarria gero material hori eukitzeko eta esateko, bueno, hau hemen ondo funtzionatuko dut beste. Bai, nik uste egiten duen dana ongietorri da, baina batzuetan falta da aurrelan hori egitea. Ondo legoke. Ni behintzat oso garbi dauko, nire esperientziakin nik jadana briefina, baina oso landu teken dut. Osea, gainera eukidugu egiteko lan, eta bakitzu. Nik ja, eske batakit ze argazki disparau biogun, gero ja argiak etola, baina nik ja, behintzat nik eramaten badot zuzendaritza kreatibua hori, nik bai biado jakitia zerrin bion. Osea, azkenian nik hor neurtzen dut mezua. Baina egia da, azken aldixan, abiela ikusten pila bat, gu faten garenean pasareletara, markek dabitzie eramaten estrategia oso ezberdinak. Alde batetik, iten dabe euren lookbooka, eta hori da oso garrantzitsua, gero eramateko eroslien gana, eta eurak iten dauia azkenian eskari guztia, 6 hilabete berandu hau, jasoko daubiena euren dendetan, odana alakoa, showroometan. Orduan, alde batetik lookbook horreik iteitu uste, eta hor bai izaten da pixket, zuk esan dozuna, ez? Batai ez dakizai, baina zuzeneko asko sartzen da zegero, iten bada pasarela, aprobetxatzen da fitin egunak iteko bebai disparo batzuk, eta hortik urteten dien gauza batzuk, adibidez, izan leike ez bakarrik sare sozialetarako, bebai urreoko kanpainetara begira ideiak lantzeko, posturalki hartzeko, ze silueta agertzen dien, hasi dira azaltzen, lan hildo ezberdin pila bat, eta da zuzenekoa lantzen. Orduan, ez da iten bakarrik shootinga iteko lookbooka, iten da bebai pasareletan landu fitin eguneko argazkiak, eta gero bebai pasareletan urten aurretik hor jadaz jotamakeutan, modeluak, hor bebai iten dana da txoko bat prestatu eta disparau iten da, eta bideoak iten da. Orduan, improvisaziotik lortu die emaitzak, gaur egun igual geixo demandatzen dienak, naturalauak, odanalakoak, baina gero bebai errekurtso horreik azkenean unifika bitxe dituzu. Ze mogitzen dozun guztia desfile bat iteko, eta badakitzu hor egongo dala argazkilaria eta bideoa grabauko dauen pertsonal teknikoa, hor bebai zuzenekotik asko iten da beia, gaur egun, hasike. Galderatxo bat, nolakoa da zure egunerokotasuna? Hau da, ze parte da sormen hutsa eta ze parte da apur bat ja disiplina? Bai, bueno, egisa da ni pixkata kontrakorriente bizinaz. Nik ez dago astelen eta ostiral bat generalean oso gutxi urtean lantxo batzuk sartzen da igual de lunes a viernes hori, baina generalean ohikoa da igual zapatu bat lan itxia, edo domeka bat, edo astelen atzalde bat, edo, bueno, berdin da, pixkate badauko eta agenda arraro bat. Nik uste dut pixkat
importanteena da, ez garela gelditzen sekula ikasten, ikasteko modu ezberdina dauzela, ez dela bakarrik argazkiak egiten ikasten da, noski, baina beti inspirazioa topatu behar dozuan eta hemen. Esan nahi dutena da, momentu baten igual pelikulak ikusten, dokumentalak ikusten, edo musika bera ikusten. Ez dakit, Rosalian azkenengo, bideoklipa bezala da. Ez, bueno, hau... brutala. Nipentzoja brutala. AdWords horretan agertu dana, ez? Esaten duzu, kuriosoa da, indala gutxi egin dut argazki saio bat dantzatalde batei, eta eszena hori hasieran dagoena bera argiztatuta dantzariak inguruan daukona hori irudikatu gauen. Osea, ez da, Rosalia guri kopiatu gaituela, hori badakitez ez, baina eszena hori izan da, esaten zu behitu, hortipe badauko, ez, nola baitez? Badakitzu zein etorre jaten burura ikusi nabanian eskena? Honik, Madonakin intzabienian kalakanekuak izan ziala, ez? Bai. Zaukeen bebai rollo.hori. Toketxo hori, ez da? Bai, nik uste hori dala gure egunerokotasuna, askotan, ez dakit, karo, egon bizara, aktualizatutaz gauza guztietan, material aldetik teknologiak zenbat aldatzen dauen, etengabe ari da aldatzen, orduan, bueno, egunerokotasuna hori da, eta gero, posible baldin bada, argazki saio batzuk aurrez prestatzea, lehen aipatu duzun briefing horrek kontrastatzeko edo egiteko aukera, lokalizazioak ikustera joatea, hori bai parte da, ez? Nolabait gure lanan parte da. Orduan askotan, naiz eta ez izan lan bat, nolabait remuneratua dana, baina hor dagoen zerbait da, gure barik egiten dozu gainera. Ekaitz, zuretako ze da estilua argazki egintzan, o zein da zure estilua? Ja, bueno, nik uste estilo bat markatua landu dotela, gure barik, eta behitu, hago txikinakin esaten dut hau, batzuetan norberai, igual, ez beti kostatzen jaku eta askotan esaten dut, ikusi dut zure argazki bat eta banekin zuria dela, eta postekoa da, ilusioa egiten dago, ez, nola bait, ez? Bueno, egia da nik argazkilari bezala eta freelance bezala, lan ezberdin asko egiten ditu dela, gauza oso ezberdina gainera, izeleike publizitatea, izeleike, fotokazetaritza, edo, holako gauza batzuk egiten ditut, pixka danetik, ez da? Eta ez da berdina, igual, momentu baten argazki saio bat tokatzen jatzunean, Donostin, Uztailak 15, Zurriolan, argazki saio bat iguardiko 12. Hor dagotzu egun argitxu bada, eguzkixa dau, hor dauz argi mota bat, eta horra moldatu behar zara, eta ikasi duguna da, argazkilari bezala, moldatzen argi egoera ezberdinetara. Gustora, sentitzen az argi gutxi dauzen estenatan edo momentuetan. Hor nabil disfrutatzen da argazki saio baten igual, gela baten gauzenean, edo argiak itzaltzeko, argiak itzaltzen dituzu, eta azten zara jolasten argiekin eta foko bat pizten dozu, atzekaldean beste kontra bat sartzen dozu, kemakina bat isotzen dozu, eta hor, nolabait zuk lienzo txuri hori edo nolabait osatzen azten zarenean, eta zauzenean pixkat begira ez zauze, generalean zuzara ebai pizten da bilen argiak eta beste, han lebo bitz batek eta gaur egun hori egiten dago, iristen die xutinetara, eta ja dana montatuta dago, eta disparatzen dago, baina horra iristeko ibilbide luze bat egin dago. Gu gara, hori pringatzen duenak fokoa montatu, bestea, baina hori bidea da, hori egin beharreko gauza bat da. Baina ni naz olako momentutan, edo ni naz argi gutxi dauzen egoeratan, edo inkluso momentu baten linterna txikitxo batekin, joan zarelako altzazuko motxorroak, igual, jasten die momentu horretan argazkiak egitera eta badakitzu frontoi horretan jasten dien leku horretan argi gutxi egongo dela, eta errespetu horretatik, pixkat, berai dutzezuna errespetutik linterna txikitxo batekin igual argiztatzen dozu aurpegia, plak disparatzen dozu eta kentzen dozu argia, hor gozatzen dut nik. Orduen, nik uste dut estiloa pixka batez, lehen aipatu dozuna, hortik daukola lotura nerekin. Ni gainera badakit, nik ikusten modu zure argazki bat, ni askotan badakit. Nietako dauko sakontasuna, ez dakit, eta
modara ekartzen, modan askotan diedanak oso planuak, eta nietako hartzen da profundidade punto hori, eta egisa esan, guai dau. Eta gauza bada estilua, baina zuretako ze norabide dabil hartzen irudiak, ez? Eta atrebiru ingo nintzake esaten, ze estetika dabil jorratzen gaur egun, irudiak, argazkilaritzak, modan itxendien editorial horreik, zuk ze ikusten dozu, zein dan tendentzia, zein da joera? Moda editoriala, testuinguru estetiko eta narratibo baten barruan moda irudikatzeko sortzen den eduki bizuala da. Jantziak eta osagarriak modu artistikoan erakusten ditu, irudiaren bidez, estilo, joera eta ideia bat adieraziz. Bai, bueno, hau neretik, nik ez dut kontrolatzen tendentzia guzti hori zein da, ni igual iristen jatena eta iristen jatena asko da sare sozialetatik. Bai. Igual eritzia horra mugatzen dut ere, bai, ez? Egia da, igual nik egiten dutena askotan bezero konkretu batzuen dako da, orduan depende zer, esaten zut lehen aipatu duten argazki saio hori dantzataldearena, bai esaztien karta blanka daukotzu inguru dozuna, eta jolastu nahi nik nahi nauen erara, eta super guai egon zan, da beraiek super presauzien hori egiteko. Ez da berdina lan korporatibo bat baldin badakotzu, nun dana fokatua egon behar da, ondo argiztatuta egon behar da, produktua ondo agertu behar da, edo inkluso momentu baten modarekin lotuta ere bai, edo zein diseinatzaile batek, igual gure da fondo txuri baten bere produktua saltzea, eta hor dana ondo argiztatuta agertzen da. Gero, bota. Bai, baina hor, joera azkenian danak berdina da, ez? Osea, ez dakit, ni batzutan esaten duztie, ni ontxe konturatzen az, niri dabitzi eskatzen askotan, kanpainetan, izatia organikoa, izatia hori ez perfektua. Ezke gatoz nire ustez leku batetik oso perfektua zala dana, eta zuk esan duzuna, egia da, korporatiboki eskakizuna igual bat dala, eta modan igual izan leikela beste bat, baina ematen do sentsazioa, korporatiboki bebai, hasi dala apurtxo bat, hori kentzen. Eta konturatzen az, inkluso, esango nuke, ferixetara, Osea, ni finjaten azela asko, estilista moduan, zelandoian jendia jantzita, konturatzen az ferixetan, trajiak ez dira ikusten hainbeste, edo ez hain kasposuak. Ez da gizelan, trajiak daukie beste linea batzuk, beste kolore batzuk, beste paleta batzuk lantzen die, eta ikusten ditut, ematen duztana niri sentsazioa, o niri eskatzen duztiena markek asko da, beste irudi bat lantzia, eta da organikotasun hori, eta da kanpaina bat itxot hemen, imaginau, indoor bat, eta urreko kanpaina itxot kanpoan, itxendot naturalezan, eta urrengoa itxendot urbanua, hiri batian. Zuk uste duzu hori badabiela mobiluten korporatiboki bebai, ez dakit, Bai, eta begiratu, osea, nik horre ikusten dut batetik, tendentzia bat igual sare sozialetan. Izan dela, gorakada bat egonda analogikoki lan egitearena. Eta analogikoki ez bakarri pelikula eta erabiltzen, baizik eta gero horrek ekartzen dauen edo ekarri aldauen akatsak. Akatsak esaten du kakotxa artean, akatsa oso aberatza izeleken momentu askotan, erabiltzeko, inkluso moda editorial baten, edo gure dana. Eta nik ustot batetik jente gaztea da bilela experimentatzen pila bat, eta dala guai, porque gu gatoz besteleku batetatik, eta gehiago kostatzen jaku hori dana askatzea. Oso ez gauta duke. Eta beraiek dauki holan, niri inbidia sentitzen dut, batzuetan ze espontaneoak dien, edo hori ematen dago, Eta gero bestalde batetik, azken aldi honetan, bai konturatu naz, igual, marka hundiak, Adidas, Nike, Kirol markak, bai dabitzela hori egiten. Dabitzera maten analogikora asko, inkluso jolasten irudia ez izatea superfokatua, agertzea mogimentua, flasazo arraro bat egotea ez dakit nundik, inkluso light painting bat momentu baten agertzea. Light painting edo euskeraz argiarekin margotzea, argazkigintza teknika bat da. Argi iturriak baliatuta esposizio luzean zehar marrazkiak edo efektu bizualak sortzen dituena. Eta ustot polita dala. Segabitza pixkat apurtzen, horrela da, iso eun ez dakizer, batzuetan horrela funtzionatu du.
Eta korporatiboki, batzuetan nik beste lagun batzukin edo beste argazkile batzukin hitz egiten dut, ez? Batzuetan zenbat kostatzen jakun hori alde batetara ustea, eta esatea, bueno, bale, txoin, orduen abiadura geldo bat ibilikot, efektu arraro bat lortzeko, etcétera. Eta bar, ez? Orduen, bai, aldaketa bat ematen dabil, eta nik uste dut aberatza dela, ze sormenetik uste dut askatasun gehiago daukola. Oin, ez dakitzetena da, ze sormen edo askatasun maila emango dotzun, pues, marka handi bateko. Ja. Bueno, danetik daue, azkenian da proposamena, dabitzen atopatzen be bai da, bakoitzak bere merkatua, o askotan zaratitia, esateko, o hemen hau. Baina bai adibidez, ez dakite, alde batetik, eta bataz be ikusten da argazkilaritzan eta, claro, adimen artifiziala, smartphoneak, berez kamera potentiekin datozenak ja, ez dakit, honek nire ustez be bai zabaldu ditu joera berri horreik lantzeko modu bat. Zegatik, adimen artifiziala, ja gaur egun ja ematen dutzu bidia gauza berriak esperimentatzeko taolan, eta kostia... Bai, zero da. Bai, eta gainera, pentsau, lehen burua portzen gauen momentu baten, estena baten estintore bat kentzera, eta gaur egun jo ez dakotzu, ez da estintorea lurrera jetxi beharrek, bakitzu, hartzen dozu programa batekin pinpanpun, pintzeltxo bat, eta kentzen dozu. Osea, holako gauzak errestu dau. Eta nik uste dut, hortarako dala eta erabiltzeko ina dauela, Baina, jakin behar da, nik uste dut, gero, noiz erabili, nun erabili, fotokazetari baten, pues igual inteligentzia artifiziala ezin da erabili, edo ez nesartuko, ez noi zabaltzen meloirik orain, baina gero, eta batez ere norberan nun dauen eroso. Osea, nik adibidez nire lan egiteko moduan estintorea jetxiko dut oraindik ere, bai. Baina egia da aurreko baten konturatu nintzela, argazki bat egiten ningoen estintore bazagoen urruna, eta zana, gutxi tardatzen dut gero. Pintzelarekin hori kentzen, edo... Nigo goratzen lehen zan, Photoshopian, ule-zule, gauzak retokatzen jutia, nigo goratzen estilista moduan egotia, osea, puliruten horrazkera bat, gero edizioa izateko, osea, azkenian gero hori dirua da, gero eta edizio gehiago, gero eta lan ordu gehiago di, eta hori azkenian galestia bada. Puntu honetan gazela, botako zinuke aholkuren bat, hasi berri dan batentzat, edo argazki gintza, holan, dokona inkernu minimo bat, interesa, eta nahi dauela sartu hortan, zea holku emangotzezun, edo oindala 15 urteko ekaitz Zilarmendi Urrutiari, ze esango zotzezun? Nik gustot, klaseak ematen ditut argazkiletzakoak, eta nire ikasei beti izaten dutzet argazkiak egiten diela egiten. Ikasten dela egiten. Osea, sofatik ipurri altxa behar dela eta atera. Kamera hartu eta pringatu. Busti, otzitu. Hori da. Nik batzuetan denbora askarregi pasatzen da. Osea, eta ez da hemen... zera egitearen, baina konturatzen az, zenbat lekutatik ibilina zen, gira eta huelta, nolabait badago barruan zerbait mugitzen zaituena, lehen hitz egiten mugimendu hori izango da, bizi mugimendu hori, eta eramaten zaituena, egoera ezberdinetara. Kamera bat aitzaki perfektua da, askotan. Eramaten zaitu, edo laguntzen dutzu sartzen leku batzuetan, igual kamera barik ezinan atrebituko, ez dakit badaolako eskudo, zerbait egiten dago, ez dakit zer da, baina zerbait egiten dago. Orduan, ikastera edo astera doien horrei egin argazkiak, eta galdetu. Nik hori egin nagoen, sareak batzuetan lotzabako samarra izan nintzen. Esan nahi dutena da, ez etzaba naukon beti. Eta askotan hitz egiten edo idazten utzien, garai hartan Facebooketik. Gero, torri zien Instagram, eta honi danak, baina Messengerretik edo gure dana, argazkilaria jarraitu eta beraiei galdetu. Aizu, ez dakit lantzeko inauteriak oraintxe datoz, ze ordutan aterako da ziripot, edo mielotxin, edo nola da, eta pixkat lotzabako puntu horretatik ere bai, eta gure barik, jenteak, erantzuten zauen. Nik erantzuten dut gaur egun ere, bai. Galdetzen duztienien orduen. Zer da, nik ikasi dut horrela, eta erakusteko nao, erakusteko norbait baldimanaz, baina, esperientzia txikitxo bat hartu dut urte hauetan, eta
Eta bueno, beti nau prest, uste dut laguntzeko beste batzuei ere bai. Bai, eta gainera formakuntzan gazen pertsonek bai konturatzen gara, gainera erakusten ikasten da pila bat. Ikasten da pila bat, osea. Eta egisa da daukotzula beste sensibilidade bat. Eta niri berdina pastaja, nire jende asko galdetzen duz edo, inkluso liburuak, behitu, ez haitxez hasi hortik, hasi honetatik, ze horrek emango dutzu oinarria, gero beste guztia egiteko, hori gira da. Zure ustez, baloratzen da argazkilaritza eta moda argazkilaritza bai sartuko nauke hor, baina zure ustez argazkilaritza, tal cual, disiplina moduan, baloratzen da Euskal Herrian, ez noie ja, ez estatu mailara, ez Europa mailara, ez mundu mailara. Euskal Herrian. A ber, nik uste baietz. Gero, zer landu badauko. Vale. Zer esan nahi dutena da, naiz eta gaur egun argazkiak egitea erresagoa dan, segurotez, inkluso gure mugikorretan dauko kamera bat, eta danok egiten dugu argazkiak, eta danok nahi dugu betu argazki hori, eta orduen badagolako, gogo bat ikasteko, baina nik uste dut argazkilariaren beraren lana baloratzen dala. Nik uste dut interesanteena da, batzuetan, ez da argazki saioetan, inkluso eraman geike hau guztia, bideograbaketa batetara, edo inkluso imaginatu argazki eta bideograbaketa batetara, nola baita edo shooting batetara, edo zu pertsona bat inoiz ez dana egon eramaten dozunean da konturatzen danean 12 ordu egongo dala, goizeko 9 hasi eta gabeko 9 arte pringar, edo goratzen dozu egon ginenean Arantzasun bukatu gauela gabeko ordu bietan, lanean. Gainera etzegoen pentsauta, eta esan gauen, ingeike prorroga bat, peka ba. Bai, eta otxaiak bat zan, hotz egiten zauen gabeko ordu biak, antzauta gauzet. Kartzen duzunien pertsona bat ez dagoen ohituta ritmo horretara esaten da, hau ez da hain erresa. Eta hor dau, askotan ez jakintasunetik ez da baloratzen. Gero, argazkilari bezala bizitzea erresa ez da, beste zera eta ez da kejatik. Baina nik uste dut, igual ekonomikoki gauza batzuetan hobeto baloratu beharko gauen. Medioak adibidez oso gutxi ordaintzen daue. Eta beraiek badakite zer dagoen horren atzetik. Eta nik konturatzen az, orokorrean lanketa bat egin behar duguela. Danok ere bai. Baina, nik uste orokorrean baloratzen dala. Ez dala gutxi? Baina, pixkatxo bat, egin deigun esfortzutxo bat baloratzeko gehiago. Bale. Badukotzu holan bitxikeriren bat, historioren bat, holan pasarteren bat, azkenian, demora desente indozu klik, tartietan. Nik uste dut bitxikeriak beti dauzela, askotan leku ezberdinetara zoiezenean batez ere zure kabuz, pixkat, ez dakitzunean, ez gauza bada, deitzen dutzunean unbaitetik eta esaten dutzunean, joan behar zara ara, ingar dozu argazkia, berdin da zer dan, basoaz beste gorputz batekin, gehiago sinisten duzu, zugan. Zoiezenien pixkat... Nuke holan esango, baina egia da. Beste konfiantza puntu bat... Permititzen zara gehiago. Zoiezenean pixkat zure kabuz, ezagutzera, zareak elikatzera... ematen dau gehiago, justifikauta daukotzula, zure fana, iteko lan hori, ze... eskaera bat eukidozu, ulertzen dut, ez naukon... Nik uste dut gehiago baimentzen garela horre gotearena. Edo orduen batzuetan, zalantza hori eukitzen dozu. Gero egia da denborarekin konturatzen zaela, ze guai egon nintzela, edo gan egon nintzela horrela ikasi dutela. Horrekoan pentsatzen egon nintzen ontaz, eta gogoratzen dut behin joan ginela... gure eskuk eta katalanek eta argiztatu zituzten Pirineotako gailur guztiak. Eta hor tokatu jaten niri eta beste hainbat argazkilariri argazki batzuk egitea Pirineotan. Eta aurrez joan gitzen oinatiko argazkilaria Jon Garate ezagutzen dozuna. Eta ni biok belagoako aterpe refugiora. Egun pare bat pasatu genituenan, eta ibili ginen pixkat, izaba inguru horretan, nundik egin argazki on bat, pixkat publikatu alzana portadan, eta pixkat pentsatzera.
Eta kuriosoa da, ba hori, ez, gailurrarekin lotuta, ez, gailurrekin lotuta, eta bueno, ba, gu badauko, bai, ez, ba, pixkat, hasi gara txabaltarrok, eta hemen ingurukoak, ba, inurrategian haiekin, eta Himalaia, eta hori dena, ez, ba, badauko guk hortik jando, desente, eta elikatu gara, hobeto esan da, eta ba, afaltzen ari ginela mailan jarrita, gure parean, jondan ere parean, zauen bikote bat, pertsona nagusi bat, gizonezko bat, eta emakumezko gazte bat, beraien artean inglesez, baina gizonezkoak euskeraz ba ekixen. Eta berarekin berriketan, eta alako baten, nik esaten, tipoa ezaguna da, hostia, zinete da. Baina badakitzu, esaten zu, ezagutzen dozu, eta jonek bat batean esaten, aizu, zu Martin Zabaleta zea. Eta, zaten, bai, eta Martin Zabaleta lehengoko Euskalduna Everestera igozana, parez pare, ez? Nioko eta argazkia gainera etxien. Bai, pasan... Markauta, eta beregatik firmauta. Bai, berekin igozana, pasanten basan, argazkian azaltzen zana, nik ere logela neukin hauen jarrita, ez? Nola bai, garai hartan, ikurrinarekin agertzen zan, ez, 80. hamarkadako argazki mitikoa da, ez, nola baita, ez, eta Martin Zabaletakin parez pare, bukatu gauen afaltzen, berakin izketan, oso jatorra gainera, zen, etorri zan, estatu batu eta misira, bueno, eta, bueno, pasarte bezala, eta gainera, momentu batzuetan, ondani, natural berarekin izketan, eta beti gelditzen jaku, ez, askotan edo, bueno, nik eukina esatea, argazki bat egin behar notzan. Ez, hor, dilematxu hori, ez, batzuetan esaten, zeu momentu argazkiarekin jasotzeko alda, igual, bihotzarekin jasotzeko, memorizatzekoa, hor, zalantza horrekin. Hor da, gizu zerritzen dugun etxean, gure etxean. Hau da, klik. Zuretako, klik. Eta egia da, horrek gauzak, eta askotan ez duzu, garbatu behar, ez, klikin, eta zuretako hau ez jatzu hasten. Bai, selfie bat egitean azan, como, fatal gelituko zan. Gipuzkoarra zarelako. Bueno, eta egia da gero... Gipuzkoarrak oso gaizkitzen du. Bizkaikoak hobeto eramaten da begako gauzak. Gero, etorri zen beste bigizonezko nagusi, jubilatu berriak edo handik ebitzenak, eta are, sin komplejos, joan ziren da, bueno, Martín, Martín, ez da, argazki bat, eta egin zaben da, zaten duzu, bueno, horrela. Bi argazkilariek eta ez. Bai, eta ez, baina, bueno, momentuaz gozatu gauen pila bat, basan pertsona referente bat, edo, nien mitomanoa para nada, baina, momentu horretan zaten duzu, bueno, ze guai, Belaguako refugioan, igual debak ondartzan elkartzen zara, eta ez da, baina, Belaguako refugioa, pixkati ez, ezuk egiten dutzazun poesia horretatik, ez, eta gainera, zabiltzala, lan bat egiten, edo aurre lan bat egiten, Pirinoak argiztatuko dielako, eta luzeo, bai. Zimaz. Baitu, bukatzeko, hemen moda 360 betik galdetzen dugun, eta galdetuko dugun galdera bat. Txartel gorria, zerri edo zeini, eta txartel berdea, zeini edo zerri. Txartel gorria, eta oso garbi daukot, da, berandu iristen dan jente horrei, entzuten ez dakixen jente horrei, eta egi absolutua daukon jente horrentzako da. Osea, Cruz y raya esaten dana. Bai. Eta benetan txartel berdea entzule hona dan jenteari. Zenetzako balore polita da, galdetzen dutzuenean entzule hona izatearena. Osea, nik adibez, ustot entzule hona nazela, eta gustatzen jat jentea entzutea, ze asko ikasten da. Eta, bai, hori da, nire beti oso garbi ukizu txartel gorriarena pixkata pinon fijo da, bai. Bueno, Kaitz, moda 360 beti egiten dugun gauza bada, galdera motzak, baina aukeratzekoak. Hau da, nik emango dutzut pare bat aukera, eta zuke aukeratu, gehien uste dozuna doian azureaz. Adibidez, lehena, argi naturala edo estudio argia? Depende. Edozein kamarakin argazkion bat posible da, ala ekipamentuak asko baldintzatzen da argazki hori? Baldintzatzen da, baina posible da. Kolore biziak ala tonu neutroak? Argilunak. Estilo minimalista ala maximalista objetiboan aurrian? Menos es más, beti. Coincido, bai. Aunque batzutan nik esatu bai más es más, baina bueno, bai, beti da, bai. Baina batzutan da beti goiez a más es más, horrerago eaz, bai. Bai. Mugimendua ala posatze estatikoa? Mugimendua eta askea baldima dago eto, bai, askatasunetik, bai.
Eun naturalak ala textura sintetiko interesgarrixak? Pues bizarroa, me encanta. Goza bizarroak, bai. Modeloa gidatzea ala ustea bere ritmoan? Bere ritmoan beti benetakotasun bat azalduko da, bai, interesanteagoa da. Bai. Ni hor zurekin bat natorrezen niri toketa jatenian itxia xudimat eta gomina zenian gainean ezaten zelan posau. Ja sartzen dozu zure motxilara beste ardura bat, eta bai, ez da, bai. Lan triplea da, eta niri benekatzen da. Osa, ni behar dut arintzean ere lana, bai. Eguneko sesioa ala gabeko atmosfera? Bueno, gabean beti gustora biltzen. Bai, ez? Zuri beltza ala kolorea? Depende momentu. Hor zalantza daukot, bai. Foku bakarra ala geruza anitzeko konposizioa? Experimentatuta jolastu. Hori da nire lema interesante, importante bat, bai. Ona. Azkena, urbanoa ala naturala? Pues urbanoa be argazki saiotarako guai dago, baina egia da naturan be badauzela espazio oso interesantea gauzak egiteko, eta topatu aldiela, bai. Depende, bai. Berez, moda 360an beti gomendiotxo bat luzatuko gure entzuleguari, eta gaurkoan ekarri dut, berez da aldizkari bat, eta pentsetan jat oso interesgarria dela, ze lantzen ditu editorialak modu oso sortzailean, eta guztetan jat ikustia. Berez dauko kontua Instagramian, Enfant Terrible, berez da frantsesa, barkatu nire auskeragatik, baina bebai dauko Instagramen kontua eta bebai webgunean. Eta txertatuko dugu entzuleguak ikusten badaue bideoz zeintzu dian apurtxo bat euren estetika bizuala eta da benetan oso interesgarria. Nik ez dakitzuk daukotzu nolan gomendioren bat luzatzeko? Bai, nik pixkat ikusi nituen eta nik goratzen duzte estetika bat hemen Euskal Herrixen lantzen da bitzena asko Iker Gozategi argazkila isa hori oterra dala eta Miriam Lizarralde tolosarra dala. Nire ikasle hoia, zuzenean etzan izan, baina izan zan eta berarekin lan bat edo beste indot. Eta badaukie tendentziatxo bat hortik ere bai, eta bai gomendio bezala, eta ez baldin badozue jarraitzeko modukoak die, ze badabitz gauza oso interesanteak eta potenteak egiten biak. Biak, bakoitza beretik, elkarrekin ere bai uste dut, okerrez baldin manabela. Bai, nibe bai daukot ikusita bakoitza beraldetik eta elkarlan. Programa guztietan moda esaldi bat ekarriko dugu gurera, eta gaurkoan honako hau daukogu. Moda argazkilaritza subertsiboa da. Dena egia dela sinistarazten dizu. Hau berez, Helmut Newtonen esaldi bat da, eta, Helmut Newton berez argazkilare ospetsu bat izan zen, 70. hamarkadan nolan hasi zen ospi hartzen, eta 80. hamarkadan uste dut izazala super izar bat moduan ja, behintzet modan, El Vogue, Queen moduko aldizkarietan eman zotzen beste bueltatxo bat estetika, berak lantzen zauen irudia, momenturako, izan zen pixket, iraultzailea. Bai, erreferentzi bat izen da, moda munduan, eta berakin batera, nik uste dut horregondiela, izen handixak, Peter Lindbergh, Anne Leibovitz bat, Britania rada uste Tim Walker, eta hemen estatu mailan edo, egon dana, Eugenio Recuenco bat, interesantea. Geratu nintzen goguaz, fateko ikusten erakusketa bat beria. Zeinena, Eugenio Recuencona, 375, ikusteko modukoa da. Oso interesantea, detaile pila bat dauko. 8 urte tardatu zauen lan hori egiten, interesantea, gomendagarria, benetan. Kaiz, gauzatxo bat, denboraldi honetan, gonbidatu bakoitzai, elementu txiki bat, o detailetxo bat, o beretako, bere lan esparruan, inspiratzailea dan zerbait objektu bat edo eskatuko, eta ingo dugu, danon artean, moodboard kolektibo bat, azkenean hemen sortatzen dien elkarrizketa guzti hauen narratiba, bizualki plasmatzeko panel batian, ez? Vale. Eta, zuri eskatu ginuan ekartzeko mesedez zerbait, eta zeda ekarri dozuna. Komenta ustezunez moodboarden parte hartzeko, ez? Nolabait zerbait detailetxu bat, begira, topatu dute
Badukot etxean nolako armaixo bat argazki paperera pasatutako argazki pila batekin. Eta bueno, hemen agertzen da dantzari bat, hau da oitxura bat atxabaltan egiten dana kintxuak ateratzen die oin sasoi honetan, bueno, pixkat otsaia martxo inguru horretan azaltzen die, pues plazara ateratzen die dantzan egitera, eta beraiei atarata, bueno, dantzaria, bera, igual ez dugu horren beste presentzia, bere hankak daukie presentzia, baina bere isladak bai, lurra guztita zauen. Eta, bueno, bertan jarri dut testutxo bat, eta jartzen dugu argiak eta itzalak badu oreka, edo badute oreka beraien artean, Eta uste gainera gola handala, baina bai, noizkua dau? Bai, bueno, ez dakit izeleik 2017-tik bera, bera esan gurot atzera, hobeto esan da, 16 inguru horretan, ez dut gogoratzen noiz egin hauen, baina, bueno, horre honitzen argazkiak egiten epoka luze baten ohitura honen bueltan, eta, bueno, argazki hori, orduen. Ingo gauza bat, jarriko ja panelian, moko harrian, bakitzu zer, eskerrik asko, eta horregatik. Bale, ez horregatik. Eta ematen dut. Hemen txertatzen, ez? Zugi guztu zulekoan. Perfecto, bale, somo. Eskerrik asko, Beroso González. Bai, oso gustora, aurrez bezagutzen ginen, orduen, bauen ez, konfidantza hori. Bai, eskerrik asko zuri, placer bat izan da, parte hartzea, osake. Eta egia da, azkenian, lehen esan duguna, erreferentienak, uste dala supergarrantzitsua hori, jendeak eukideixen erreferentziak, jendeak egiten dauran honetan, eta sorkuntza oso ona dao, abiltzet, ze ondo, zuri, esker. Profesionalen begiradatik, gure hizkuntzan, euskarazko lehen moda podcasta. Moda 360.